Bueno, hasta Dios, aún tengo solija y así a no volver, verás, teknikoan mailan hasi bizarri denok, mesedez, osea, mendizan area pasa, mesedez, denak. Eta gure horrengoak entzia gaitu, así que toque berrite dugu. Así que mesedez, denak alea jutu batzeate. Venga, yo. Hemen gaude gure baliabide urriak erabilita, baina zuekin sorgintzaien txipinazioa partekatzeko prest. Mundu zabalera zabaldu nahi dugu, ez lasarten bakarrik daudenen irizgakien txipinazioa baita zuei ere munduan zehar zabiltzan lasartear hori. Aurten, segurako beroa egiten dugu lasarte horian, 35 gradutara gaude, baina seguru gaude sorgintzaiek goxatuko dituztela eta jaitsiko dutela temperatura. Aurten, 11. edizioa dute sorgintzaiek, urte gogorra izan da beraientzat, izan ere nolabait generazio belaunaldi aldaketa eduki dute, eta aurten belaunaldi gazteak sartu dira eta ikusi beharko da nolako harrera izaten duten. Ez da berrikuntza bakarra izan ere aurten lehenengo aldiz Okendo plaza jarri dute euren txosagunea, eta Otonio Mercero plazan berriz karpa jarri dute euren ekintzak aurrera eramateko. Ikusi dezaket hemendik ikusten ez den arren hor txosnaren beste aldean ospatu berri taberna zenaren murala egin dute, eta horrek kolore guztietako herritarrak bereganatu ditu garai bateko gogorapenak etorri baitzaizkie gogora. Gainera, aurten egitarau zabala dakarkigute, 5 egunetakoa, gaur kuadrilla jaitsiera izan da, orain antzerkia, dantza eta txupinazioa egingo dute, eta bihar berriz kuadrillen afaria eta lokal poteba izango dira. Ezi, horiako jaitsiera eta eskalada txapelketa Loidibarrengo pilotalekuan, eta gauean hainbat urte egin den karaoke alaia izango dute. Ekainaren 30 gazte eguna izango da, bertan izango dira Gipuzkoa osotik etorritako gazteak. Eta Olgazte Baskariaz gain gazte olimpiada ere egingo dute. Azken egunean, uztailaren batean, jaiei amaiera emateko akelarrea eta antzerki berezi bat egingo dute, eta Okendo plazan. Gainera, aurtengoan edabe emateko izela prestatu dute orko zorrinkunean, eta orain zerezan aziko dira ekitaldiarekin, bai txupinatzoa, bai edariak saltzen, gauean kostilla afaria euskoa, eta espero dugu, aurten Lopezak ere urtero bezala festa sortzaile, aldarrikatzaile eta azteak izango direla. Beraz, gozatu, barrabazkariaren bat egin ezazue, baina beti neurrian lagunok pasatzea ez baita ora. Gogoratu, bihar berriro ere izango zuekin izango garela, izan ere bihar txupinazio ofiziala izango dugu, udalak bi txupinaz emango ditu egoetik famabietan eta arratzaldeko zazpietan, eta guz zuekin izatea espero dugu dena Udalontako morena, herri ontara eta niditu, eskaintza honena, barrakatetak ezena, zertzo zaiota terbena, San Pedro jaiak dira iguruko, alaietan alaiena. San Pedro jaiak dira iguruko, alaietan alaiena. Thank you.